Kaixo kafe ezaguneko adiskideak. Zelan zaudete, eneko nauzue eta nire lankidekin batera kafe ezaguneko lan taldearen partenaz. Astero bezala, gaur egun teknologia berrien munduan berri den gai desberdinekin gatoz zuengana zuzenean. Gogoratu zuzenean ikus gaitzakezuela eta gogoratu orain arte eskainitako hitzaldi guztiak gure kazetaguneko kazetaguneatik kanalean eskuragai dauzkazue. Beraz, baten bat galdu baduzue, sartu zaitezte eta ikus ezazue. Eskerrik asko kazetaguneko langileok osotzen dugun lan taldearen izenean eta minutu entretenigarriak itxan ditzazuela espero dut. Beraz, ekin diezaiogun bada gaurko gaiari dagokionez. Hor adibidez, gaurko gaiaren inguruko pista bat eman dotzuet. Izan ere, zein da gaurko gaia? Gaurko gaia teknologia denontzat. Hau da, mundu digital inklusibo baterako gida eskuragarria. Eta zergaitik teknologia denontzat? Alde batetik, mundu digitalean murgiltzen bai gara egunero, eta bestetik zergaitik inklusiboa, zergaitik danontzat, gaitasun, etnia, adin, maila ekonomiko, erlijio, genero, edozein dala ere, teknologia danontzat eskuragai izan behar dalako. Beraz, azken binean bi kontzeptu nagusi. Alde batetik, mundu teknologikoan murgiltzen garela eta teknologia danontzat eskuragai izan behar dala. Beraz, gurean gaur teknologia danontzat. Hala ere, hasi baino lehen, datu batzuk emango dizkizuet, datu estadistiko batzuk. Digital 2024 txostenaren arabera, gaur egun, zenbatek erabiltzen dute internet? 5 milioi baino pertsona gehiago. Datu positiboa zein da? Datu hori beti ere egunak igaro ala doa gorala. Hau da, hasi egin dala. Horrez gain, hor ere estadistika gehiago dauzkazue. Hau da, estatuan interneten erabiltzailearen ehunekoa zein dan, kontutan hartzeko datua, 74 urtetik gorakoek internet gutxiago erabiltzen dutela. Hala ere, gezi bategazor datua jarri dizuet. Beraz, azken finean bai, gaztek erabiltzen dute, baina nagusiek erabilire beharko lukete. Hala ere, hau egiteko geuk ere laguntza eskaini behar diegu. Beraz, hor badeko zuez estadistika gehiago. Eta ikusten duzue, estadistikak jaitsi egiten direla urte batzuetatik aurrera. Eta munduan, mapa mundia ikusten badugu, hor badeko zue interneten erabilea. Adibidez, datu adierazgarria Afrikan esate baterako 153. Estatu Batuetan 180 baino gehiago. Hor adibidez, ikusten dituzue, herrialde desberdinarteko desberdintasunak. Beraz, gogoratu, desberdintasun hauek areagotu egin behar direla, partekatu, eta azken finean gaur horri buruz hitz egingo dugula. Hau da, internet danontzat. Eta azken finean zer da internet eto danontzako teknologia? Hau da, ekimen honen helburua zein da, teknologia pertsona guztientzat eskuragarria eta ulergarria izatea. Hau da, adina, hezkuntza, gaitasun teknikoak edo egoera ekonomiko-soziala edozein dela ere, hau da, teknologia guztiontzat eskuragarria izatea. Azken finean, helburu nagusia, hau da, arrakala digitala, hau da, bretxa digital dalakoa murriztea da eta bermatzea.
denek aukera berdinak izan ditzaten. Beraz, hori da ekimen honen helburu nagusia. Eta azken finean, hau da, aplikaturiko teknologia hauek zertan lagundiko dugu geure bizitzan, hobeto antolatzen, ikaskuntza berriak burutzen, geure eguneroko helburuak betetzen, aurrerapen pertsonalak eta baita ere lagun eta familiarekin distantziak laburtzea. Beraz, azken finean, teknologia berriek bai, badauzkate euren alde onak eta bere alde txarrak, baina azken finean abantailak handiak dira. Horrez gain, zertarako erabiliko dugu teknologia? Gizakiak, hau da, zeure ingurunea aldatzeko eta baita egokitzeko, ezagutza eta eduki berriak sortzeko eta egungo teknologia gizartearen garapean ezinbestekoa izateko. Izan ere, teknologiak badauzka bere alde txarrak, baina alde onak ere baditu eta hauei esker aurrerapen asko burutu ditzakegu eta bizitza asko erraztu diezakegu. Beraz, gogoratu, zertarako erabiliko dugun teknologia berriek. Gauza da, teknologia hauek guztion eskura izatea. Eta azken finean, helburu nagusiena hau da, desberdintasun edo eten teknologiko digitala, hau da, arrakala digitala edo bretxa digitala apurtzea. Hau da, berdin dio bai Afrikan, zein Europan, zein Estatu Batuetan bizi. Hau da, gauza da, teknologia eskura izatea. Bai egoera sozioekonomikoa, kultura, generoa, adina edo kokapen geografikoa alde batera ustea eta teknologia eskura izatea. Hau da, gaur egun entzuten den arrakala eten edo bretxa digital galakoa horrekin apurtzea. Azken finean, horren atzean bretxa edo arrakale horren atzean zer dau, pobrezia teknologiko dalako kontzeptua. Hau da, ekitate digitala, pobrezia teknologikoa, hau da, izan ere, pertsona askok eta askok gaur egun bretxa edo arrakala hau dela eta ez daukate gaur egungo erronkei aurre egiteko aukerak. Hau da, imaginatu Afrikan bizi ala Europan bizi. Pertsona horrek ez dauzka aukera berberak. Beraz, honekin apurtzea da geure helburua. Hau da, gaurko hitzaldiaren tituluak argi uzten dau, hau da, teknologia danontzat. Eta izan ere, bretxa honekin apurtuz gero, diskriminazio digitalarekin ere apurtuko dugu. Izan ere, kontutan hartu, gaur egun, eremu digitalaren diskriminazioa hor dagoela. Eta egoera ahulean dauden pertsona asko eta askok arrakala digitala pairatzen dutela. Hau da, estereotipo eta estigmatizazioekin apurtu egin behar dugu. Emaidazu momentu bat, hau onde piniko dut. Horrela. Itxaron, horrela. Izan ere askotan kamera mugitzen baita. Hori da. Bale. Hori da. Bale. Eta zergaitik da guzti hau garrantzitsua? Ezagutza demokratizatzeko, hau da, teknologia ikasteko, lan egiteko eta harremanak izateko tresnak indartzeko hain zuzen ere. Azken finean, tresna hauek pertsonaren eskuetan jartzen ditugunean, pertsona hauek gai izango dira eguneroko erronkei aurre egiteko. Eta hori lortzen badugu, zer lortuko dugu? Inkluso soziala dalako, hau da, teknologia tresna izan daiteke, desberdintasun soziala murrizteko eta gure edota pertsonen bizi kalitatea hobetzeko.
Garapen ekonomikoa, hau da, digitalki gaitutako biztanleria produktiboa izan daiteke, eta herrialde hori ere produktiboa izan daiteke. Imaginatu ordenagailu batekin lan egiteko aukera izatea, edo ordenagailu barik azkenean desberdintasuna handia izan daiteke. Eta horri esker berrikuntza, hau da, teknologia eskuragarri egiten denez, gure sormena eta berrikuntza uztartuko, garatuko dugu. Ideia berriak izango ditugu, eta ideia hauek garatzeko tresna horiei esker bidea lagunduko digu. Horrez gain, hau da, nola lortzen da guztiontzako teknologia? Helburu hori lortzeko hainbat estrategia garatzen ari dira gaur egun. Zeintzuk dira horiek? Hezkuntza digitala, hau da, hezkuntza mailan digitalizazioa, hau da, adin eta hezkuntza maila guztiei trebetasun digitaletan trebatzeko programak eskaintzea, hau da, bai ikasle zein irakasleentzat, hau da, bai, betiko ikasketak, bai, betiko ikasteko moduan hori izango dugu, baina betiko ikasteko modu horri teknologia gehitu beharko zaio, hau da, betiko kurrikulunean, betiko ikasketa moduan bertan digitalizazioa sartuko dugu, hau da, imaginatu ezazue robotika, realidad virtual, hau da, errealitate areagotua, inteligentzia artifizial dalakoa, hau da, IA, horrez gain, gogoratu gaur egun bulo eta mehatxu asko dauzela sare sozialetan. Sare sozialak eta ere kurrikuluan sartu beharko ditugu. Hau da, azken finean alfabetazio digitala, baina bai, txikitatik nagusienera, hau da, alfabetizazio edo hezkuntza digital hau eta ume edo gazteetan bakarrik geldituko, hau da, pertsona nagusietan ere kontutan izan beharko dugu. Izan ere pertsona nagusiek ere gure munduan bizi dira eta hauek ere hezkuntza digitala behar izango dute. Izan ere gogoratu, azken finean kazeta guneak zertarako erabiltzen dira, gauza askotarako, baina horien artean pertsona nagusiak digitalizatzeko, hau da, digitalki alfabetatzeko. Beraz gogoratu, hezkuntza digitala, baina txikitatik nagusienera, hau da, jaio berriak ez, baina 3 urtetatik aurrera, 100 urtetara. Beraz, hezkuntza digitala. Horrez gain, azpiegitura, hau da, abiadura handiko interneta, hau da, sarbidea bermatzea, garantizatzea, hau da, gogoratu zeu, baserri baten mendian bizi zarela, eta ni hiriaren erdian pisu baten, gauza da bai zeuk eta bai nik interneterako sarbidea izatea, hau da, internet erabiltzeko aukera izatea, non nahi bizi zarela. Imaginatu Afrikako herrixka baten bizi zarela, edota estatu batuetan, gauza da bai Afrikan zein estatu batuetan, hau da, internet erabiltzeko aukera izatea. Azken finean, zuk ez dozu imaginatu etxe ondoan antena izango, baina imaginatu bai internet bidez, baina sateliteak dela medio. Izan ere gaur egun olako herrialdetan eta antenarik ez dagoen herrialdetan sateliteak erabiltzen dituztela. Beraz gogoratu, azpiegitura. Horrez gain, gailu irisgarriak, hau da, gailuak, hau da, aparatuak, imaginatu, izate baterako mugikorrak, gauza da, gailu teknologikoak garatzea, erabilterrazak izatea, eta egokituak, hau da, imaginatu, ez da berdina izango, 80 pertsona batentzako gailu bat, zein 10 urte dekozan pertsona batentzako gailuak. Beraz, gauza da,
gailuak egokituak izan behar direlako. Hau da, adin guztientzako gailuak. Edo imaginatu ezazue, txarto ikusten duzuela, desgaitasun bat duzuela, pertsonarentzat ere gailuak egokituak izan behar direzela. Beraz bai, internet bai, baina internet erabiltzeko aparatu edo gailuak ere egokitu egin behar direla. Oso ondo, eta horrez gain, edukiak, hau da, edukiak ere egokitu egin behar direla. Ze imaginatu, 10 urte eta eskolan ikastolan zaudela. Bertan, edukin batzuk izango dituzu, baina imaginatu 80 urte eta euskazuela. Eta kafetagunera zatozela ikastaro bat emotera. Hau da, mugikorra erabilteko ikastaro bat emotera. Bai 10 edo 80 urte izan, zeuk jasoko dituzun edukin horiek desberdinak izango dira eta gauzara edukin horiek zeuen adinera egokitu egin beharko ditugula. Beraz, gogoratu, edukin digitala, adin edo bakoitzaren behar izanetara egokitu egin beharko dala. Horrez gain, lankidetza, gobernu, enpresa, erakunde, asoziazio, talde, eskola, instituto, hau da, gauza da, lankidetza sustatu egin behar dugula. Estatuak bai, olako programak eta sortiko ditu, baina bertan ez da gelditu behar. Izan ere, danon artean burutu bai dugu, hau da, internet danontzat deitzen den, erakunde edota bultzada hau. Beraz gogoratu, lankidetza, konperazioa, nahita nahiezkoa izango dala. Eta guzti hau zen onura dakar, ze benefizio ekarriko dugu danoi gizarte moduan? Onura asko azken finean, autonomia, hau da, pertsonak, adibidez, zeuk, edo pertsona batek beren kabuz, lan gehiago egiteko aukera izango dauela. Hau da, informazio zure kabuz topatuko duzu, izapideak sortuko dituzu, zeuk komunikatu, hau da, tresna honi esker, independentzia sustatuko dau. Hau da, gauza asko zeure kabuz topatuko dituzu. Izan ere askotan, ez dekogu ez semea, ez laguna ondoan, orduan, gogoratu autonomia. Bizi kalitatea hobetu, hau da, teknologia eskuratzeak osasun, hezkuntzan, enplegu mailan, zerbitzu mailan, hau da, sarbidea erraztuko digu. Azken finean, honi esker gauza esku, autonomiaz birutuko ditugu, eta honek guri bizi kalitatea eskainiko digu. Gauza da, beti ere, danok tresna hauek eskuragai izan behar ditugula, horregatik internet danontzat. Horrez gain, ahalduntzea, hau da, pertsonak gaitasun handiagoa sentituko du, erabakiak hartzeko, izapideak burutzeko, hau da, ahalduntzea edo empoderamiento dalakoa. Baita ere, aukera berriak, hau da, teknologiak aukera berriak eskainiko digu. Imaginatu bapatean youtuber bilakatzen zarela, edo YouTube dela medio hitzaldiak sortzen dituzula, eskaintzen dituzula, edo eta imaginatu zeuk ez dakit, sukaldaritzan oso trebea zarela, eta YouTubeen kanal bat sortzen duzula, edo Twitch dela medio, edo bapatean Instagramer bilakatzen zarela. Azken finean honek aukera berriak eskainiko digu, teknologia guzti honek. Gauza zein da, bai Afrikan zein Europan bizi, aukera hori izatea. Beraz, laburbilduz, ezagutzaren erapena, produktibitatea, komunikazioa hobetu, sormena, lankidetza, hau da, kooperazioa, konfiantza,
negozio aukerak, izan ere negozio aukera ere badau, askatasuna, norberari askatasuna emango dio, berdintasuna eta gizarte global eta irekia. Beti ere danontzat bada. Bizi zaren tokian, bizi zarela. Eta gaurkotasuna, gaur egun, hau da, proiektu asko egiten ari dira, ideia sustatu ahal izateko. Azken finean, helduentzako programak, hau da, nagusientzako programak, hau da, erakunde gobernu asoziazioek bereziki helduentzako diseinatutako ikastaro asko sortu dituzte, hau da, bai ordenagailu, mobil, internet erabil dizaten. Liburutegi digital eta interneterako sarbide publikoko espazioak, hau da, liburuak ordenagailutik irakurteko aukera, mobiletik irakurteko aukera, eta baita ere, internet erabiltzeko espazio publikoak, hau da, nik interneten estekot, etxean estekot internetik, balako espazio publikoak konektatu zaitezten. Landa komunitateen alfabetatze digitaletxeko proiektua, hau da, programak ezartzen dira landa eremuetan, eten digitala murrizteko eta teknologia bidez, hau da, komunitatekoak sortzeko. Ze imaginatu ez dakit, hiritik kanpo bizi zarela, bertan ere interneten sartzeko aukera izan dezazun. Horrez gain, ordenagailu birziklatuen programak, hau da, erakunde eta enpresa asko dauz, ordenagailuak, birziklatuak dauden ordenagailuak erosteko, hau da, imaginatu ordenagailu berria ez oso garestiak direla, ordenagailu birziklatuak eta funtzionatu bai, primeran funtzionatu egiten dute. Gailu berriak, hau da, imaginatu gailu berria erosi behar duzuelako finantziazio programak, hau da, diru laguntzak ere emango dizkizuete, eta horrez gain, kostu basuko konputagailuen fabrikazio, hau da, gaur egun enpresa asko eta asko daude, eta kostu basuko konputagailu eta ordenagailuak fabrikatu egiten dituzte. Beraz gogoratu, gailua behar baduzue, proiektu asko eta asko dauz. Gailu hauek esku guztietara heldu daitezen. Horrez gain, hau da, desgaitasuna duten pertsonentzako gizarteratzeko digitaletxeko ekimenak. Hau da, imaginatu arazo fisikoak dauzkazuela, arazoak dauzkazuela ere, laguntza teknologikoak izango dituzue, bai ikusmen, entzumen edo mungimen arazoak izan ezkero, e-learning edo plataforma digitalak baita ere, eta arreta espezializatutako zentruak. Beraz, gaur egun ere dizgaitasun bat baduzu ere, aukera asko dauzkazue internet eta teknologia orokorrean erabilteko. Gobernuaren ekimenak ere hor daude, hau da, konektibitate programak eta baita ere inklusio digitaleko politikak beti ere, hau da, inbertsio asko eta asko dauz, hau da, konektibitate programak eta jendea, hau da, ekitatea dala medio, teknologian murgiltzeko eta sartzeko. Azken finean zein da helburua, inor atzean ez ustea. Inor, hau da, tren guztian sartzea eta aurrera batera joatea. Eta azken finean, guztiontzako kalitatezko ikaskuntza digitala bermatzea eta hobetzea bada helburu, zertarako eten digitala gainditzeko gogoratu. Edukin digitalak, gaitasunak eta konektibitatea bermatzea, garatzea, inor atzean ez usteko. Laburbilduz eta gaurko hitzaldiari amaiera emateko gogoratzeko, denontzako teknologia, mundu digital inklusiboa,
Hau da, inor atzean ez usteko. Teknologia guztiontzako eskuragarri izateko. Eskuragarria eta ulergarria. Pertsonak ahalduntzeko eta gizarte digitala bilatzeko. Azken finean, denontzako teknologia deritxon kontzeptu horren atzean, edukin horiek dauz. Hau da, hori da erabiltzen den idiosinkrasia edo helburua. Mila esker gaur kafetaguneaz eta nigaz egoteagatik, gogoratu, klik egin ezazuela eta txipa aldatu ezazuela, izan ere teknologia eskura baduzue, aukera asko bai dituzue. Eta gogoratu bai, sare sozialetan bazaudete, bai Xen, Facebooken, YouTubeen, Instagramen eta WordPressen bagaudela, zeuen herrietan bagaudelka eta baita ere web orrialdea eta bloga baduzuela. Beraz, egunona izan dezazuela eta laster arte ondo izan, agur!